Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak, behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula, jaiko guzti zantzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala, betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan jangoikoari, eta pakea lurrean haren gogoko gizonei, baina ondita eder zaitugulako, gorazu, bereinkatuazu, gorespen zuri, auspezagur, eskerrak zuri. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guzti alduna. Jauna, seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildots, aitaren seme. Zuk kentzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Zuk kentzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goigoikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko maitea, zuk bidali zenuen Joan bataiatzailea, Kristo jaunari bidea prestatzera. Iozu zure familiari benetako poz espirituala senti dezala eta gidatu zure seme alaben borondatea salbazioaren eta pakearen bideetatik. Jesu Kristo gure jaunaren bitarte zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko tarrege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Isaias profetaren liburutik, entzun uarteok, zu urregon urruneko herriok, jaio aurretik deitu zidan jaunak, amaren sabelean nengoela gogoratu zen nitaz. Ezpata zorrotz bihurtu zidan ahoa, bere eskupean babestu ninduan, gezi zorrotz bihurtu ninduan eta gezi ontzian gorde. Esan zidan, zu zera nere sarbitzaria Israel, zure bidez agertuko dut nere ospea. Nik berriz hau esaten nuen, alperrik nekatu naiz, hutsean eta alperrik erreditut nere indarrak, baina jaunagan zegoen nere eskubidea, jainkoaren eskuetan nire lansaria. Orain, honela hitz egiten du jaunak, amaren sabelean eratu ninduenak, bere sarbitzari izateko, Jakoben leinuak beregana bihurtu arazteko eta Israel herria elkartzeko. Ohorez jantzi nau jaunak eta nire jainkoa izan dut indar. Jaunak esan dit, ez da nahikoa zu nire sarbitzari izatea, Jakoben leinuak berrera egiteko eta Israelen bizirik geldituak itzularazteko. Nazioen argitzat ezarriko zaitut, nire salbamena lurraren azken mugaraino heldu dadin. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Bertan dago jauna, zintzoki deitzen duten guztien gandik. Jauna bihotz-bihotzez dizkizut eskerrak emango, nire hitzak entzun dituzulako, eresi egingo dizut aingeruen aurrean, auspeztuko naiz zure jauretxe santuan. Bertan dago jauna, zintzoki deitzen duten guztien gandik. Apostoluen eginen liburutik, egun haietan honela hitz egin zuen Pablok. Hitza emanda zuenez, Daviden azitik sortu zion jainkoak Israeli salbatzailea. Jesus hain zuzen ere. Hau etorri aurretik bihotz berritzeko bataioa iragarri zuen Joanek Israel herri osoan. Eta bere bizitzaldiaren azkenean honela zioen Joanek, ni ez naiz zuek uste duzuena, badator nire ondoren beste bat, eta nien naiz inor bere oinetakoak askatzeko ere. Senideok, Abrahamen ondorengo zeratenok,
eta zuek Israelen jainkoa adoratzen duzuenok, guri bialdu zaigu salbamen itzau. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Aleluia, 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 aleluia. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik, haintza zuri jauna. Umea izateko garaia bete zitzaionean, Isabelek semea izan zuen. Jakin zuten auzokoek eta senideek zein erruki handia izan zion jaunak, eta zorionak ematera gerturatu ziren. Jaio eta 8. egunera, umea erdaintzera eraman zuten, eta aitaren izena jarri nahi zioten, Zakarias. Amak ordea esan zien, ez, Joan izango du izena. Esan zioten, ez duzue senitartean inor izen hori duenik. Orduan, aitari keinuka galdetu zioten, ze izen eman nahi zion bere umeari. Eta harek oholtxo bat eskatu eta idatzi zuen, Joan du bere izena. Denak harriturik gelditu ziren, bat-batean mingaina askatu zitzaion Zakariasi eta hitz egiten hasi zen eta jainkoa goresten. Bildurrak hartu zituen auzoko guztiak eta Judeako mendialde osoan zabaldu zen gertatutakoaren berri. Entzuten zuten guztiek haien barrurako esaten zuten, ze izango ote da ume hau, izan ere jainkoaren eskua harekin zegoen eta umea hazten eta haren espiritua sendotzen zijoan, basamortuan bizi izan zen, Israel herriaren aurrean agertu beharreko egunen arte. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurko eguna, hain zuzen ere, San Juan Bataiatzailea bere jaiotza, hain zuzen ere, San Juan Bataiatzailea urtean 2 aldiz ospatzen bai dugu, alde batetik bere jaiotza, gaurko egunez, eta abuztuan bere martiritza ospatzen dugu baita ere. Eta Jesusen lehenkusua zen, eta Jesusek berataz esan zuen, etzela emakumerengandik Joan Bataiatzailea baino handiagorik inor jaio. Beraz, pentsatu behar dugu, pertsonaje handi bat izan ginula. Alde batetik, itun zaharreko azken profeta bezala konsideratu dezakegu. Profetek 2 eginkizun edukitzen zituzten. Alde batetik, etorkizuna iragartzen zuten. Eta oso bereziki, jainkoak Mesias salbatzailea bidali behar zuela. Eta bere bigarren eginkizuna izaten zen, bere garaiko injustiziak eta bizioak eta gauza kaltegarriak salatzea. Eta oso bereziki profetek egiten zuten pertsona boteretsuen aurrean. Haiek beste txikiagoei, beste ahulagoei egiten zizkieten injustiziak eta salatu, edo haien bizioak eta arpegiratu. Profeten eginkizuna holakoa zen. Batez ere, pertsona ahulenak boteretsuengandik defendatuz. Eta Joan Bataiatzailearengan 2 ezaugarriak argi eta garbi arki ditzazkegu. Alde batetik, Jesus iragarri zuen, baino iragarri zuen ja bataiatuz. Jordan ibaian berak bataiatu behi zuen, baino esan zuen, uste behi zuen batzuk bera zela Mesias, eta esan zuen, ni naiz inor, ez da bere sandalietako lokarriak askatzeko ere. Era garbi utzi nahi izan zuen, Jesus bera baino askozaz ere gehiago zela. Eta bestetik ez zuen inongo bildurrik izan, inongo trabarik izan, Herodesi egiten zituen injustiziak ere arpegira salatzeko. Eta hainen zuen autoridade handia Joanek, Herodes berberak ere, naiz eta berari gauzak arpegiratu, izugarrizko errespetoa aitzion. Eta pentsatu behar dugu, Joan Bataiatzailearen handitasuna arkitzen degula baita ere bere humiltasunean. Gero, evangelioan agertzen zaigun bezala, Jesusek erakusten digu gauza handienak ez direla ikusgarrienak, itxura dizdiratsuena daukatenak, gauzarik ikaragarrienak, baizik eta gauzarik handienak
arkitzen ditugula, benetako egunerokotasunean, gauza txikitan, gauza humiletan, bihotzean gordeta, hor arkitzen ditugula gauzarik handienak. Eta Joanengan hori ere arki dezakegu. Hau da, bera etzen ibili, esateko modun halako toki elegantetan, eta halako soineko bereziakin, eta segulego otorduak eta banketeak eta eginez, bera egondu zen batez ere, basamortuan, izugarrizko austeridadean jaten zituen, hango matxin saltoak eta arkitzen zituen gauzek hango landare batzuk eta sustrai batzuk eta holako gauza jaten zituen, eta jazteko abereen larrua horrekin jazten zen, bere humiltasun hortan, baino aldi berean horrek ematen zion autoridadea. Beste aberats eta boteretsu denek ez zeukatena. Eta batez ere, alde batetik, egia bildurrik gabe erakusten zuelako, eta Mesias gertu zela, bertan zela adierazten zuelako. Eta jendeak segitzen zuen, berak bataioa ospatzen zuen, ez gero guk daukagun sakramentua bezala, baino horren aurrekari bat, horren irudi bat. Eta bekatuen barkazioa eta batez ere bertan agertzen zen. Berak Jordan ibaian egiten zuen bataioan, eta Jesusek berberak ere nahi izan zuen han bertan bere bizi publikoari hasiera eman. Joanek bataiatu zuen une hartan bertan. Baita ere, eta honekin bukatuko dut, oso pasarte polite da, eta egunero, edo bintzat Agur Maria eta errezatzen dugun aldiro gogoan hartzen dugu, nola joan zen Ama Birjina, bere lehengusu Isabelengana, aingeruak esan ziolako ja 6 hilabete daramazki, haurdun zure lehengusu Isabelek, eta froga bezala, sinisteko, jangoikoaren kontua zela, eta joan zen laguntzera. Eta une hartan, ze une polite, ze une berezia, elkartu ziran bi lehengusuk, eta Isabel haurdun, Ama Birjina ere bai, eta alde batetik sekuleko poza hartuko zuten, garai hartan ez zegoen gaur egun bezala mezuak bidaltzeko eta bideokonferentziak egiteko, eta seguru asko denbora luzean egongo ziren, elkar ikusi gabe, hitz egin gabe, eta bestetikan ere haurrak jauzi egin zuen bere amaren sabelean, Isabelen sabelean Joanek jauzi egin zuen Jesus ja sumatu zuelako. Eta hor sortu zen otoitza, magnifikata, atxaldero, orduen liturgia errezatzen degunok berriz ere errepikatzen dugu. Eskatzen dugu bada Joan bataiatzaileari guri ere eman dezaigula alde batetik egia maitatzea, eta bestetik ere Jesus ezagutzera ematea, Jesus iragartzea, Jesus guretzako dena besteekin konpartitzea. Sinisten dut, sinisten dut jangoiko aita guztidun zeru lurren egilea. Sinisten dut, sinisten dutaren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitez sortu eta Maria Birjinagandik jaiozena, Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena, infernuetara jaitsi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena, zeruetara igo eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut, sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikua, hildakoen piztuera eta betiko bizia. Sinisten dut, eta gure eskariak egingo ditugu. Eta gaurko honetan, bereziki, gogoan hartuko ditugu, gure inguruko parroki asko ospatzen dute San Joan bataiatzailea, eta batez ere parroko bezala,
nagoen parrokik aipatu nahi nituzke, bereziki Lekun Berri, Atallo, Madotz, Beruete, eta baitere Iribes eta Urritza, gure zonaldean, eta horiek guztiengatik eskatuko diogu Joan Bataiatzaileari bere bitartekaritza. Herri guzti horientzako baitere gogoan izaten da gaur egunez, hainbeste tokitan, belarrak eta soroak eta berenkatzea emankorrak izan daitezela, eskatuz Jainkoari Joan Bataiatzailearen bidez. Eta gaurkoan ere kontutan izango dugu Areso Nilden, Antonio Ibiurkoa jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezan. Hartu aita zerukoa, Jainko jaun betikoa, onartu gure eskaintza, ogia eta ardoa. Zure aldarean eskaintza hauek jarrita, modu duinean ospatu nahi dugu Joan Bataiatzailearen jaiotza. Berak iragarri baizuen munduaren salbatzailea bertan zegoela eta ezagutzera eman zuen han bertan gizaki guztien artean. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen, jauna zuekin eta zure espirituarekin, gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen, non nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko alguztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta eriotza ezereztuz nagusi agertu piztuera. Horregatik aingeru eta santu guztiekin guk ere zure ospeta aintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Kanta dezagun aingeruekin, zeruko kanta ederrena, santua, santu, santua zera, zeruko gure jaun honena. Zeru talurrek goresten dute, goresten zure almena. Osana zuri zeru goietan, osana ta goralpena, bere inkatua orain ta beti gure gana datorrena. Osana zuri zeru goietan, osana ta goralpena, bere inkatua orain ta beti gure gana datorrena. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada, ogi tardo hauek zure espiritu eixuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, ogi ardo hauek hartzen
aitortzen, zu jauna etorri artean. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu meditasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errokizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldi eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik, atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure rukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estubaldietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela, zurea dezu errebitza, zureak ospeta indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna, jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna, jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baino esan zazuiz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Jauna, zeruko bildotsaren banketeaz gure indarrak berritu dizkiguzu. Iguzu zure eliza beti egon dadila Joan bataiatzailearen jaiotzarengatik pozik eta aitor dezala bere salbatzailea. Hain zuzen ere, Joan bataiatzaileak ezagutzera eman zuena Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zu egin eta zure espirituarekin. Bedinka zaitzatela jainko guzialdunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jangoikoari.
O bihotz gozo, Jesusena, gure bihotzen gozamena. Jesus onaren bihotzona, erruki zaitez gutaz jauna. Erruki zaitez gutaz jauna. Zaude amorez eritua, gogorrarantzaz koroitua, gugatik gorotz hiltzatua, guztia penaz samindua, guztia penaz samindua.